Arratsaldeon Lapurdiko hiriburutik berriz ere hementxe Euskal Telebistan eta biziki gustorat nola ez aktualitatean hegazti gripeari buru egiteko xerto kanpaina eginen du Frantziako gobernuak urritik goiti hori, baina eguneko gaia dudarik gabe eskola sartzea dugu. Gaur Nerea Olaso eskolarat itzultzeko eguna izan da, Xiberua, Baxe Nafarroa eta Lapurdin. 51.000 ikasle inguru hasi dira gaur eskolan gurean, horietatik 62% publikoan ikasiko dute, 30% eskola katolikoetan eta 8% ikastoletan. Nik ez nuen estresarik, baina orain pixkat, eta espero dut onki pasatuko dela. Lagunak ditut hemen, baina espero dut beste lagunak eginen ditu dela. Pixka bat beldur dut, baina zaba. Lagun berriak egitea eta espero dugu maitatzea gure klasea. Ongi pasatzea. Bai. Eta kontentzaitea lagunak egitea eta dena. Oroar, Pirinio Atlantikoetako datuei erreparatuta, euskarazko irakaskuntzari dagokionez, ikasleen 30% ikasiko dute euskaraz eredu elebidunean edota murgiltze ereduan. Xifrea 42% emendatzen da ikasle ekipienekin, baina urteak gora egin ala, elebidunean eta murgiltzean aritzen diren ikasleak oraindik ere gutxiengoa dira. Irakasleek, baliabide gehiago eskatzen dizkiote gobernuari eta bihar Macronek bihar nora urtezeko eskola batera eginen duen bisitan, aldarrikapen guztiak presidenteari egiteko profitatu nahi dute sindikatuetako ordezkariek. Berrikuntza handi batekin hasi du ikasturtea Seaskak, 5. kolegioarekin hain zuzen, Senperen. Seaskaren garapena eta idei baten eta espiritu baten garapena da ere. Azken 50 urte hauetan Seaskak hazi eta ezi eta egin duen espiritu bat euskararen inguruan biztan dena. Eta elkartasunaren inguruan ikusten da horrek baduela zentzu bat, gero eta famili gehiagok erabakitzen dute haien seme-alabak gure sarean ematea. Ez gira barnekaldean, ez gira kostaldean, baina eskuara mintzo da hemen ere, eta behar da eskuara hori mintza hazi eta pasara hazi gure aurrer, eta hori da biziki importanta guretzat ere. Ekipa gaztea, ekipa berria, eta uste dut badela motivazio orokor bat, ikusiz guraso guziak, guraso anitz etorri direla laguntzera, eta nire ustez biziki ongi pasako da. Beharra bazen izan ere, inguruko kolegioak jada gainezka zeuden. Batik bat, Ziburuko Piarres Larzabal badira hainbat urte herri urratseko dirua 5. kolegioa eraikitzeko bildu dela, eta jada errealitate bilakatu da. Biziki azkarrak eta laster egin dituzte, 7 hilabetez kontatu orokorki, eta biziki laster, baina ongi ere, sartuak gira, ez dugu arazorik, eta erranagiruen buruilaren lauean sartuko ginela, eta ala sartuak gira goizuntan. 5. eta 6. 82 ikaslea hasi dira gaur, 11 eta 15 urte arteko ikasleak, Katxalin Elizalde izeneko eraikin berriuntan. Eta nor izan zen Katxalin Elizalde? 1609an Pierre Delangrek abiatu zuen sorgineiz hori, hemengo jauntxo batzuk ala eskatuta, Senpereko emazte bat zen, bera sorgintzat hartua izan zen, gartzelatua Senperen, lortu zuen ihes egitea, horregatik pentsatzen da norbaiteko botere txiki bat bazuela, erbesteratu zen Mutrikun, eta dakiguna da, han beraz, garai hartako Gaztela eta Aragoiko erresumak jaso zituela gutun batzuk, justuki eskatuz, emazte hori berriz Frantziara erresumara bidaltzera. Eta simbolo bat da, azken finean, gure gainean diren beste administrazio batzuk segitu dute, garai hartatik ona, gure geroa markatzen, ez? Eta hemen gaude justuki esateko badugula nortasun propio bat, euskarak gidatzen gaituela eta elkarlanak eta hori, Katxalin Elizalde ea gure argia izaten alden. Oraindik baina ez da erabat bukatua, gelak gehiago eta kantina hilabete batzuk aurrerako irekiko dituzte. Urteak aurrera eginala, kurtso berria gehitzen joango dira eta ondorioz, 2 urteren buruan ikasleen kopurua bikoiztuko da.
Hegazti gripearen kontrako baten txertaketak urrirako iragarri dituzte eta laborarien artean informazioa eskasa da oraino. Nahita ezkoa izan eta txerto hau horregatik laborarien iritziz, sail industrialerako baliagarria izan daiteken arren, etxalde txipiei erabakitzen utzi beharko litzaiekeela uste dute. Tokian toki eta eritasunaren edapenaren arabera erabaki hartzeko, etxalde txipietan ez baita normalean hegazti gripa edatzen. Ez gira lan jerosak hegazti griparen buruz, zeren eta gertatzen alda ukaitea hori gure tropan. Baina gero eritasuna ez da edatzen, zeren eta guk gure ateak ez dira mugitzen esaldetik, da industrial mailan hek dute hegazti gripa hori edatzen. Zalantza asko dituzte kostuaren zati bat euren gain hartu beharko dutelako eta txertatuta egonda ere, neguntan euren ateak barnean atxiki beharko dituztelako. Gira sobera akortzen eta segitu beharko dugu barnean atxikitza neguan, beraz hortako nik ez dut sobera konprinten zertako txertu hori egin beharko dela. Urte askotako eztabaida izan da estatuak ez zuen txertorik nahi ezin dituelako bestela hegaztiak esportatu, baina orain arteko neurriak ez dira eraginkorrak izan eta orain txertoak jartzea erabaki dute momentuz ateentzat bakarrik. Frantziak txertoa egiten balin badu, erran nahi du bere statu saniter hori galtzen duela. Frantzia estatuak erraiten du, txerto hori eginen dugu, baina bakarrik ateak gure Frantzian salduak eta egoiten direnak. Erraiten du, ateak eksportazioen dako, hek ez dira txertatuak izanen. Momentuz atekin hasiko dira beste hegaztiak aurrerago txertatuko dituzte 74 milioi aterekin hasiko dira urri hastapenean. Alemaniako txerto bat jarriko diete polemika ere eragin zuen erabakia atzerriko bat hautatzeagatik. Gobernuak hitzeman du txertoen 85% ordainduko duela eta azleek ordaindu beharko dute beste zatia. Txertoa kostatuko dela 2 euro eta 7 euro artean. Eta biztan dena etxalde handiak 2 euro izan dira ate bakotxaren dako, eta gure etxalde tipiaren zat 7 euro ate bakotxa. Diadanik hainitz da. Estatuak diadanik errandu aurten 95% hartuko duela bere konduan. Baina guk beldurra duguna, beste urteetan estatuak ez du segituko beste dirua ezartzen hortan. Ez dakiteen oraino izanen den eraginkor, baina azken urteetan urtero errepikatzen den amets gaiztoa amaitzea espero dute. Grazi Etxebereri omenaldi goxoa egin diote bere herrian Ortzaizen aste hondarrean. Jendetza batu zen elizan egindako agurrean, kantu, dantza eta musika. Abertzale konprometitua, ezaguna eta maitatua izan da oso. 2015 urtean poliziak atxilotu zuen San Ferminetatik itzultzen zelarik eta 3 urte berantago epaitu zuten Parisen Jeff Mateo, Teresa Lekunberri, Iñaki Reta eta Xabier Goyenetxearekin batera. Erizaina ofizioz, iparraldaren orena saioan hainbatetan izan dugu bidelagun eta hauxe bere etxean egindako elkarrizketa batean esandakoak. Nik ikasia dut, zinez, egiazko baloreak biziarenak zoindiren. Eta hori da ikusi dutanari eta bizi izan dutanari esker. Eta engaiamendua ez da bakarrik sofrikarioa, da ere izigarriko zoriona, bakizuz abertzale izaitiak ze dimensioan emaiten din zure biziari, zu hiletare zure egia bizi balimada zu bizizira nun bai. Aurtengoa berri egunean itxasuko ekitaldian hartu zuen hitza, eta azken agurrean, jendetza bildu da Ortzaizen, ekitaldi sentitu eta onki garrian. Kabalkada Luson, dantza, kantua, antzerkia, ikusgarri ederra antolatu dute. 2 emanaldi eskaini dituzte lusotarrek, azkena asteburuntan egin berri dutena.
ez dut tokiain egokia fortunaren egite. Azkeneko Luson kabalkada eskaini zutenetik 21 urte pasatu dira eta gogotsu hartu dute antolatzaileek, baita ikusleek ere. Herri osoak parte hartzen du gazte prozesuan, jantziak eginez, koreografiak prestatuz eta bar. Historiak istorio deitu diote ikuskizunari, eta irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa. Ikus entzuleok plazer baduzue bihar arte.